Industria ardatz duen herririk baldin bada, hori Eibar da, eta han emakumeak ere aspaldidanik egin izan du lan fabrikan. Eta horrek nortasun berezia eman dio Eibarko emakumeari. Beitu. Josteko makinak, bizikletak, armak, esaera da etxepe bakoitzean bazela tailer bat Eibarren. Gerra aurretik hasita zeuden emakumeak industrian lan egiten, eta gerrarekin joera hori indartu egin zen. Normala esan orduan. Hemen gero mundu guztia, nesa guztia tailarrera. Mutila frentian eren gizonak ezarien ba. Gerra ostean sartu ziren tailerretan Rosario eta Eloisa, adin nagusira ozta heltzen zirenean. Sartu ditzan Etxabearit mendi. Han nitsuan 23 urte, sopletian biharrian. Bihar gogorrak orduan. Nik ez nizi linetan la orduan ian ondo. 50ko hamarkadatik aurrera Eibar etxez bete zen. Laster izango zituen 32.000 biztanleak aterpetzeko. Hamarkada horretan sartu zen Alfan Carmen. Baina ni makinetan ibili nintzen igual 20 urtean. Eta guztira, ia 40 urte aritu zen Alfan Eibarko lantegirik aurreratuenean. Industriak hasi eta hezi ditu emakume eibartarrak. Beti Eibarko Andria beti izan da bi argila eta gainera malaletxekua. Euren dako.